bat, kezkatuta gaude bizi dugun pobretze fasearekin, bigarrena da zerbitzu publikoekin Nafarroan gertatzen ari dena, eta hirugarrena da mehatxu bat. Mehatxu bat pensioekin lotuta da noa, ez? Gure errankak nondi pasatzen dira, batetik ikusita inflazioa non dagoen, sindikatuak oso garbi ikusi du pobretze fase honi aurre egiteko mobilizazioa eta greba ezinbestekoa diela. Bestela, hemen ez da lorpenik lortuko, eta estadistikak hala esaten du, estatuko igoera altuenak Euskal Herrian ematen ari dela, eta hori ematen da, kasontan sindikatu nagusi badagoelako eta estrategia badagoelako mobilizazioa, greba eta antolakuntza sustatzeko. Bigarren ideia hau lotuta zerbitzu publikoekin. Osasun bidean greba bat iragarrita dago, eta guk balorazio kritiko bat egiten dugu, Txibiteren gobernuarena, gauza batzutan etxerako lanak ez da bukatu ez diela, baizik eta ez da hasi ere egin. Ez, eta ze esan nahi dute honekin, adibidez, zerbitzu publikoak indartzeko lan hori ez da hasi ere egin. Eta hori ikusten da, osasun gintzan, osasun bideako datuak ikusten baldin badira, dia bere garaian Bartzinak utzi zituen datuak. Barne produktu gordina Nafarroan osasun gintzara bidaltzen dena da, Bartzinaren garaietan bideratzen zen berdina. Ez? Orduan, hoi da gure kezka, guk inakzio politiko bat ikusten dugu, eta alako egora bati, pobretze fase bati eta zerbitzu publikoak kaskartzen ari direnean, guk eskatzen duguna da, pulso politiko bat, neurriak hartzeko, eta besteak beste, fiskalitatea aldatzeko. Hori ere da, Bartzinak utzi zigun, kasuntan, eredu bera, ez? Eta hirugarrena da, pensioekin, guk hemen interpelazio zuzen bat egiten dugu, alderdi Nafarroko alderdiei pentsatzen dugu batzuk egon daitezkela hausnarketa honetatik gertu edo egon beharko liratekeela hausnarketa honetatik gertu, eta gu badakigu mehatxu baten aurrean gaudela. Espainiako gobernuak hitzartuta dauka Bruselasekin erreformak aldatzeko dokumentu bat, eta dokumentu horretan esaten dena da luzatuko diela, handituko diela kalkulorako behar dien urteak. Berez, hemen helburua da urrengo pentsioak, etorkizuneko pentsioak murriztea. Eta guk hor oso garbi egiten duguna da interpelazio politiko bat. Guk eskatzen dieguna da geroa bairi Podemosi eta EH Bilduri esan dezatela, irmoki, behintzat, ager daitezela esanez ez dutela onartuko inongo erreformarik pentsioetan.